aquí a ti descarga. Dinamikak alde batera utzita. Fuera, indarra batez egin behar dugu. Erakunde edo sail hartako arduradun, ezta? Nola egiten zaio, euskararen munduan nintzen eta murgildu eta erakustitako lanak, ekintzak, harremanak. Ia daukat garretan, neure umeak neure zain, amodoretan garretan, txumparta gainetan, neure... Erronka gustatzen zaizkizu ez? Ez dakit gustatzen zaizkida, hortik aurrera norberaren erabakia izaten da, baina etxe edo ez esatea. Eusko Legebiltzarburu Andrea, lehendakari ohia, sailburua, sailburu orde, etorritako herri agintari eta herri ordezkariok, jaun Andreok, egunon eta eskerrik asko denoi gurekin izateagatik. Eskerrik asko gonbidatuei, zuen hitzengatik eta zorionak zuen ibilbide konpromiso eta ereduarengatik. Gaur, euskararen nazioarteko eguna da eta baita desgaitasuna duen pertsonen nazioarteko eguna ere. Gure elkartasuna adierazten diegu. Ekitaldi honetan, euskararen nazioarteko egunean ausardia goraipatzen dugu. Ez ordea, ameskeriaren bidaide arriskutsua izan ohi den zuhurtziarik gabeko ausarkeria. Ez aurrera egitea galarazten duen itxurakeria. Ez bata, ez bestea. Abia puntua, zailtasunak, helburuak eta baliabideak ongi identifikatzen eta zehazten dakien ausardia dugu ospakizun. Euskara negutik udaberrira ekartzea ahalbidetu digun ausardia alegia. Aurten, 40 urte bete dituen euskararen legea landu, onartu eta bideratu zuten haien ausardi demokratikoa ospatzen dugu. Ospatzearekin batera, gorazarrea ere egin nahi diegu euskararen aldeko lanari etorkizun oparo baten bidea zabaldu zioten haiei. Ikuspegi, sentiberatasun eta joera desberdinetakoak lankide bihurtzeko ausardia izan zuten. Gogotsu erantzun die euskal gizarteak. Euskararen herriak euskarak 40 urteotan ezagutu duen hazkunde eredugarria eskaintzen die. Oroigarri gisa, euskararen legea bideratu zutenei, haien jokabide ausart bezain adimentsuaren onezpenez. Oroigarri horrek, ordea, ez dio euskara bizi berritzeko ahaleginari azken punturik jartzen. Lanari eta konpromisoari eusteko deia ere bada. Beharrezkoa izaten jarraitzen du, 40 urte geroago, ausardi hura, erronka berriei ere adostasunez aurre egiteko. Eta era askotakoak dira oztopoak eta batez ere aurkako inertziak. Baina euskaraldiak argi uzten digunez, euskararen erabilerarako deia ausartak badu gizartea elkartzeko gaitasuna. Ausardia eta zuhurtzia orekatzen asmatzen badugu, eraginkortasuna eta batasuna lotzen asmatzen badugu, euskararen legea bideratu zutenen ausardiaz. Hitzez ekiteko garaia bizi-bizi, aho-bizi mantendu behar dugu. Jarraitu dezagun egunero ausardia ospatzen euskararen eguna. Eskerrik asko. El día pasado estaba yo en el campeonato de versolaris en Guernica. 11 versolaris. Esos versolaris fueron recluidos en una sala aparte para que no escuchasen las intervenciones de los demás. Y el tema que les propuso el moderador o presentador fue ¿qué les dirían a los vascos del siglo XXI?
Y todos, sin escucharse, los unos a los otros, dijeron lo mismo, que el euskera se nos muere. Realmente aquello me afectó mucho. Ese sentimiento existe. Y por eso precisamente he dicho que para salvar el euskera necesitamos el esfuerzo de todos y la solidaridad de todos. Pedro Miguel Etxenike, Hezkuntza eta Kultura Sailburua, 1982ko azaroak 25, Eusko Legebiltzarrean, euskararen legearen eztabaidan. Lehendakaria, lehendakari ohia, legebiltzarburua, sailburu, legebiltzarkide, gobernu ordezkari, Batzar Nagusietako presidente, foru diputatu, alkate, herri ordezkari, eta gaur ona etortzea erabaki duzuen gizarteko arlo guztietako ordezkariok, alderdi politikoak, euskara elkarteak, finantza entitateak, merkatalguneak, eta era guztietako elkarte eta taldeen ordezkariok, eskerrik asko, gaur, ospakizun honetan, gurekin izateagatik. 2 aste barru, bertsolari txapelketa nagusiaren finala izango da, Iruñean. Nik ez dakit, ze gai jarriko dieten 8 finalistei gartzela, edo orain esaten den bezala, ganbarako gaiean. Ez da ere, 21. mendeko erronkak gai bezala jarri ezkero, bertsotan egingo dutenek zer erantzun emango lituzketen. Seguruenik, euskaldunok askotan sentitu dugu, Etxenikek aipatzen zuen agonia sentimentu hori gure hizkuntzaz ari garenean. Gutxienez, 19. mendean hasi eta gaur egunera arte luzatu da. Baina sentimentuak sentimentu, arazok arazo, zorionez, gaur bestelakoa da egoera. Atzo amaitu genuen 3. euskaraldia. 161.000 pertsonak egin behar izan dute ordenagailuan klik, parte hartzea berresteko edo izena emateko. 16 urtez gorako euskaldunak 800.000 bat izan gaitezkeela ontzat eman ezkero, 10 euskaldunetatik 2 eman dute pausu hori. Eta beste askok klik egin gabe eta txaparik jantzi gabe parte hartu dute. Dudarik gabe, euskaldun askok euskararekiko sentitzen dugun atxikimentuaren ezaugarria da. Atxikimentu horrek soilik esplika lezake mendetan zehar, gizaldiz gizaldi, gure hizkuntza erkidegoa osatu duten andre eta gizonek euskara gaur arte ekarri izana. Euskararen azken berpizkundea 60ko hamarkadan hasi zen, modu klandestinoan herri ekimenen eskutik. 80ko hamarkadan autogobernua berreskuratu genuenetik berpizkunde horrek erakundeen bultzada eta sostengoa izan du. Eta 1982an onartu genuen euskararen legeak babes juridikoa eta hizkuntza eskubideak aitortu dizkigu euskal herritarroi, gure 2 hizkuntza ofizialak erabiltzeko gure nahiaren arabera. Aurreko atxikimenduari akordio politikoa eta erakundeen babesa gehitu zitzaizkion euskararen legearekin. Akordioa, babesa eta euskal herritarren aldeko jarrera euskara jakin edo jakinez. Azken 40 urteetako bidea oso garrantzitsua izan da euskararentzat eta euskal hiztunontzat. Esango nuke inoiz izan duen goien gradura ekarri duela euskal erkidegoak bere hizkuntza, euskara. Egindako bideak baina eginkizun dagoena ere erakusten digu. Aurrera jarraitzeko aukeran gaude lan izugarria egon arren oraindik egiteko. Baina alde ditugu egindako guztia. Erakundeen babesa, herritarren atxikimendua, borondatea eta akordioek ematen duten adostasuna. Goazen aurrera. Eskerrik asko.